beste azken urteetan, sakanan, herri eskolek garatzen nahi duzuen elkarlan eredu hau eredugarria dela erabat kide guztientzako. Beraz, zoriondu nahi dizutuztegu Sakanako herri eskola guztiak eta bide berean jarraitu dezazuen animatu. Sortzen elkarteko kide guztiak zuekin batera egongo gara. Eta, bueno, bestetik ere, aipatu Euskararen herria, Euskaldunok, badugula magia egiteko gaitasuna eta ohitura. Eta orain hemen gauden bitartean, Euskal Herriko txokoren batetan, euskaltzale multzoren bat korrika egongo dela, Euskararen alde. Gero bazkaltzen gaudenean, beste Euskal Herriko beste txoko batean, beste multzo batek korrika egongo dela. Eta jai amaitzen dugunean ere, beste Euskal Herriko txoko batean, beste multzoren bat korrika arituko dela Euskararen alde. Orduan, bukatzeko animatzea, Euskara ardatz nagusietako bat, nagusiaz bada, jai honetatik, esan da, Euskararen alde den beste ekimen horretara parte hartzeko gonbita, eta besterik ez, mi esker, animo eta ondo pasa. Irurtzuneta, Madlen ere bai, bizi gaitezen denok euskaraz blai. Erkuntzatik entzizura goaz, etxarritik ere pasatuaz gero itu